Kaixo, nere super txiki maiteak, zer moduz gaude, zuen superbotereak azten da azten, nahi duzun bizitza sortzen, espero dut baietz. Badakizu, bizitza ez dela bakarrik gure zentzumenekin antzematen duguna, hau da ez dela bakarrik ikusmena, usaimena, entzumena, dastamena eta ukimenarekin antzematen dugun guztia, askoz gehiago, informazio askoz gehiago dugu, eta ez dugu erabiltzen. Jakin nahi duzu ze informazioa? Jarraitu nirekin, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Esango banizu ikusten dugun mundua gure barne munduaren islada besterik ez dela, bizitzan informazio pila bat daukagu, baina gure garunak zatitxo txiki bat besterik ez du hautematen. Batez ere badakizu zerk mugatzen digun informazio hori? Gure sinismenek, sinesmen mugatzaileek. Esan dugu jada, dauzkagun pentsamenduak, emozioak, sentimenduak, bizipenak, memoriak, aurreko egoeratatik ikasiak ditugula. Eta badakizu ikasitako ideia eta patroi hauek garun subkontzientean ederki gordeta ditugula eta ia ez gehala konturatzen. Berriz ere jo beharko dugu garunan dugun beste espazio handi eta anitz horretara, non gure aukera guztiak dauden. Imaginatu espazio hori bazure ama, aita edo heldu erreferentea dela, eta bihotzez emango lizukela zuk behar eta nahi duzun haina. Beraz, zuk desian hori eskatu behar diozu, edo hartu behar diozu eremu aukera guzti horiek dauden eremuan supra kontzientzian hain zuzen. Eta desioa jada beteta egongo balitz bezala sentitu. Hori da munduari emango diozun informazioa eta vibrazioa. Polita eta bitxi aldi berean, ezta? Zu zarena erakarriko duzu zure bizitzara. Etengabe marmarrian bazaude, zer ekarriko duzu bizitzara? Pues beste marmartiren bat, edo egoera, kexatzeko egoera gehiago. Aldiz, alderantzizari bazara maitasunez, lasaitasunez, posik laguntzen, hori erakarriko duzu zure bizitzara. Bizitza sortzeko gaitasun hau denok dugu. Esan bezala, sentitzen baduzu zure desioa jada bizitzan balen bazenu bezala, hori da erakarriko duzuna zure bizitzara. Ura betetzeko egoerak erakarriko dituzu. Praktikatu eta kontatu idazu superbotera hau gero eta gehiago praktikatu, maixu batean bihurtuko zehala. Aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta keman.